Kaixo, orain arte ikusi ditugu konposatuetan kate bakarra geneukan eta batzutan karbonioen arteko lotura bakuna izan beharrean zen bikoitza ala hirukoitza. Orain ikusiko ditugu beste konposatu batzuk direla hidrokarburo adarkatuak. Nago liburuaren 35. orrialdean. Hidrokarburo adarkatuetan daukaguna da karbono bat lotzen dela bi karbono baino gehiagorekin. Izan daitezke, 3 karbono, hemen karbono hau bezala lotzen dela bi karbono hauekin eta 3. honekin, eta beste batzutan lotu daiteke 4 karbonokin. Hidrokarburo adarkatuak izendatzeko egin behar duguna da aukeratu kate bat kate nagusia bezala. Orduan, kate nagusia aukeratu eta gero ikusiko dugu zeren arabera, esan behar dugu kate nagusitik nolabait zintzilikatzen diren alkiloak, horrela deitzen dira erradikal hoiek, bai? Ze lekutan dauden, hau da, lokalizatu beharko dugu beti bezala. Nola egiten dugu? Hasteko, zintzilikatzen diren talde hoiek izen berezia daukate. Izen berezia izaten da oinarrizko alkanoarena, CH4 metano baldin bada, hidrogeno bat galtzen baldin badu, bihurtzen da metiloa. Etano dauzkala bi karbono hidrogeno bat galtzen baldin badu, kapasa da hemen beste lotura bat egiteko, eta erradikal hau litzateke etiloa. Gero ikusiko dugu segun eta ze konposatuetan erabiltzen dugu metilo ala metil aurrizkia izendatzeko. Adibidez, propanoak galtzen badu hidrogeno bat, bihurtzen da propiloa, hau litzateke erradikal propiloa, eta gero izendatzeko batzutan erabiliko dugu propil, eta beste batzutan propilo, segun eta zenolako konposatua den. Joango gara ikusten. Propano konposatu hau izan da, gerta daiteke galtzea hemen hidrogeno bat, eta orduan daukagu erradikala izango da propiloa, bai? CH3, CH2, CH2, hemen bezala, baina gerta daiteke beste hidrogenoa galtzea, bai? Eta orduan izango genuke CH3, CH, eta hemen lotura bat pendiente, bai? Erradikal delako, alkilo delako, eta CH3. Mota honetako alkiloak deitzen dira iso. Orduan, iso ez daki zer baldin badaukagu, esan nahi du daukagula kate bat horrela eta gero bukaeran CH3, CH3. Orduan, isopropilo edo isopropil izango da, hemen daukazuten bezala CH, CH3, CH3, gerta daiteke ere isobutilo edukitzea. Orduan, isobutilo baldin badaukagu, esan dugun bezala da, katea, hainbat karbono eta bukaeran CH3, CH3. Bai? Isopentilo litzateke CH2, CH2, CH, CH3, CH3. Bale? Eta horrela guztiekin. Ziklopropanoak galtzen baldin badun hidrogeno bat, orduan erradikala izango da ziklopentiloa. Terbutiloa da karbono bat 3 CH-rekin lotuta eta dauka hemen pendiente loturako balente bat egiteko eta posible da erradikal hau lotzea kate batean. Izendatzeko lehendabiziko gauza da bilatzea kate nagusia. Imaginatu, daukagula konposatu hau. Hemen idatzi dizuet konposatu bat. Bilatu beharko genuke lehendabiziko gauza zein den kate nagusia. Konposatuan baldin badaude lotura bikoitzak eta hirukoitzak, kate nagusia izango da lotura bikoitzak eta hirukoitzak hartzen dituena. Bai? Ez badaude, izango da karbono gehien dauzkana. Adibide honetan, dauzkagu 7 karbono hemendik kontatuta, eta adarra hau hartuta, kontatuta horrela, honek ere 7 dauzka. Konposatua izendatzeko, aurrizki bezala esan behar dugu zein den adarra. Orduan, adar honetan daukaguna da alkilo talde hau eta 3 karbono ditu, beraz izango da propilo. Propil aurrizkia bezala jarriko genuke, baina esan behar dugu eraberean ze lekutan dagoen, nondik dagoen zintzilikan.
Zer egin behar dugu beti bezala, kontatu karbonoak alde batetik hasita eta bestetik hasita, eta ikusi zeinek ematen digu lokalizatzailerik txikiena. Hemendik hasita izango genuke laugarren karbonoa dela, eta hemendik hasita gauza bera, laugarren karbonoa dela. Beraz, nolako taldea da, nolako alkilo da? 3 karbono direnez, propil. Eta kate nagusiak 7 karbono dituenez, litzateke guzti hau heptanoa. Imaginatu daukagula beste konposatu hau. Konposatu honetan, lehen egin deguna hemen egin behar dugu. Lehendabizi, bilatu behar dugu zein den kate nagusia. Hemen lotura bikoitzik edo hirukoitzik ez dagoenez, orduan hartuko dugu katerik luzeena. Fijatu zaitezte, horrela egiten baldin badet 4 karbono daudela, baina hola eginda 5 karbono, bai? Beraz, hau litzateke gure kate nagusia, bai? Beraz, izango da 5 karbono pentano. Baina orain, adierazi behar dut talde hau dagoela. Nola deitzen da? Metil, bai? Orduan, esan beharko dut metil hau zenbagarren karbonoan dagoen. Beti bezala kontatzen dugu alde batetik eta bestetik eta bilatzen dugu lokalizatzailerik txikiena. Edozein kasutan izango da 3. Beraz, konposatua izango da 3 metil pentanoa. Demagun konposatu hau daukagula, bai? Hau berezia da, Orduan, lehendabiziko pausoa kate nagusia bilatzea. Orduan, horrela eginda 4 karbono daude, eta honela eginda 4 karbono daude. Orduan, edozein. Demagun, hartzen detela hau kate nagusitzat. Orain esan behar dut, CH3 hau nun dagoen. Kontuz, fijatu zaitezte, CH hau hemen egonda, bai? Zenbaki txikiena 2 litzatekeela. Bai? Orain, imaginatu hemen dagoela. Zenbaki txikiena 2 litzateke. Beraz, ezin dugu 3 zenbakia eduki. Beti izango da 2. Orduan, hasiera batean esango genuke dela 2 metil butanoa, baina metil hori bakarrik egon daitekenez bigarren karbonoan ez da beharrezkoa. Hau da, konposatu hau litzateke metil butanoa. Eta gogoratu lehen esan detena. Nola bukatzen da hau? CH2, CH2, CH, CH3, CH3. Orduan izango da iso. Zenbat karbono daude guztira? 5. Orduan izango da isopentanoa. Orain, esplikatu nahi dizuet, hemen adibide ebatzian daukazute olako konposatua. Orduan, zuek irakurri, baina zer egin behar dugu? Lehendabiziko gauza litzateke kate nagusia. Hemen badaude lotura bikoitzak. Orduan, kate hau izango da kate nagusia. Bai? Gero, zer egin behar dugu? Kate nagusia nolakoa izango da? Kontatu behar dugu. Nola kontatuko dugu? Beti bezala, hau litzateke lehendabiziko karbonoa, bigarrena, 3, 4 eta 5 eta 6. Eta hasiko ginateke hemendik kontatzen modu horretan lotura bikoitzak dazkatelako zenbakirik txikienak. Eta hau erabakita, orain esan beharko dugu alkilo hauek nun dauden kokatuta. Nik esango nuke alkilo hau dela metil, bai? Metil, eta beste alkilo hau, zen izango da, fijatu zaitezte, daukagula CH, CH3, CH3. Orduan, hau da, lehen ikusi dugun kaso berezi hau. Erradikal hau, alkilo hau, isopropiloa da. Beraz, hemen izango dugu isopropil. Bai? Orain, esan beharko dugu, hau da, kate nagusia badakigu nola joango den, bai? Izango da 6 karbono, orduan, izango da hexa, bai? 1, 4 dienoa.
Baina hori baino lehen aurrizki bezala alkiloak adieraziko ditugu. Hau da, esan beharko dugu metil taldea kokatzen dela 4. karbonoan eta isopropil taldea 3. karbonoan. Nola antolatzen dugu hau, ze ordenetan esaten den? Bueno, hemen jarraitzen da orden alfabetikoa. Beraz, aipatuko genuke lehendabizi isopropil, hau da, bere kokapena, 3, bere izena, isopropil. Gero esan behar dugu metil hau nun dagoen. Gidoia 4. karbonoan dagoelako, eta gero izena metil. Beraz, hau litzateke 3 isopropil, 4 metil, hexa 4 dienoa. Demagun konposatu hau daukagula, bai? Hemen dauzkagu hainbat metil, bai? 1, 2, 3, 4 guztiak dira metil, ez daukagu hemen orden alfabetik hori jarraitu behar, guztiak berdinak direlako, baina ikusi nola izendatzen den. Kate nagusia aukeratu, luzeena, ez daudelako lotura bikoitzik ala hirukoitzik. Beraz, hau litzateke kate nagusia. 9 karbono dituena. Nik uste begibistakoa dela hemendik hasita ordezkatzaileak hasten direla 2. karbonoan eta hemendik hasita hasiko liratekela 4. aurrera. Beraz, hobesten dugu hemendik hastea kontatzen, bai? Orduan, non aurkitzen dira metil hauek? 2. karbonoan, gero 4. bidazka eta 5. beste bat. Orduan, hau izendatzeko egin behar duguna da, zenbat metil daude? 4. Beraz, beharko ditugu 4 zenbaki. Eta gero, 4 zenbaki direnez, esango dugu tetrametil. Bale? 4 direlako. Nun daude? 2, 4, 5, tetrametil oktanoa. Eta hau idazten da jarraian, Ideia hau bururatu zait, hobeto ulertzen duzuen nolakoa den hori izendatzearena. Bale, egin dut, klip beltzak izango dira lotura bikoitzak. Klip horrela marraduna izango da lotura hirukoitza. Eta klip zilarrezkoak lotura bakunak. Imaginatu daukagula olako konposatu bat. Bai? Orduan, izendatzeko zer egin behar dugu? Lehendabiziko gauza zein den kate nagusia erabakitzea da. Orain arte esaten genuen katerik luzeena, baina esan dugu. Lotura bikoitzak eta hirukoitzak hartzen dituen kate luzeena. Orduan, kate luzeena, sin más, hau litzateke, baina honek ez ditu asegabetasun guztiak hartzen. Asegabetasunak esan nahi du lotura bikoitzak eta hirukoitzak, bale? Orduan, asegabetasun guztiak hartzeko, gure kate nagusia hau izan behar du. Beraz, daukaguna da, karbono hemen bat daukagu, bale? Karbono 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7 karbono. Bai? Orduan, hau izango da gure kate nagusia. Gogoratu kate nagusia nolabait doala atzizki bezala. Eta aurrizki bezala juten direla alkiloak. Hemen alkilo honek dazka 1, 2, 3, 4 eta 5 karbono. Hau, pentilo erradikala litzateke, beraz izendatzerakoan pentil. Hemen idatzi dizuet, bale? Formula hau zuek ikusteko. Beraz, guzti hau pentil litzateke. Hau metil. Esan degun bezala, 2, 4, 6, 7 karbono dauzkagu, orduan izango da hept. Orain, nola kontatzen dugu? Kate nagusiak ematen digu zenbaketa. Kate nagusian, asegabetasunei lokalizatzaile alik eta txikiainak izan daitezen, hasi beharko ginateke horrela kontatzen. Hau litzateke, 2 lotura bikoitza, beraz, hepta. Nun daude, 1 eta 3. karbonoan, hepta gidoia, 1, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122
bikoitzak direla adieraziz, orain falta zaigu gidoia bost inoa. Hau litzateke kate nagusia, baina orain esan behar dugu kate nagusi honetan badaudela hainbat alkilo. Bale? Hau litzateke horrela. Eta alkilo horiek orden alfabetikoan aipatu behar ditut. Beraz, metil jungo litzateke lehenago eta gero pentil. Orduan, hau litzateke pentil nundi dago zintzilik bigarren karbonotik. Beraz, litzateke bi gidoi metil, gidoi lau gidoi pentilepta bat iruen bost inoa. Hemen gidoia ere. Vale? Errepikatzen dut, beraz, prozedura da, aukeratzen dut kate nagusia, asegabetasun guztiak hartzen dituena. Luzeena baldintza, bigarren baldintza hori betetzen duena. Luzeagoa litzateke hau, baina honek ez ditu asegabetasun guztiak hartzen, orduan, kate nagusia hau da. Gero, kate nagusi hori zenbatu, nola asegabetasunei ahalik eta zenbaki txikienak ematen. Orduan, hasten naiz hemendik, bai? Horregaitik hemen lehenengo karbono, bigarren, 3, 4, 5, 6, 7. Eta izendatzen dut nolabait kate nagusi hau. Baina hori izango da atzizkia. Hori atzizkia izango da. Eta bat iruen bost inoa. Baina kate nagusitik zintzilik daude bigarren karbonoan metil bat, eta laugarren karbonoan pentil bat. Eta hauek orden alfabetikoan antolatuta, bimetil lau pentilepta. Hemen lotzen da inongo utxuneri gabe. Orain kontrako prozesua egingo dugu. Ematen digute konposatu baten izena eta formula bilatu behar dugu. Konposatua da 3 etil, bost dimetil, ept iruen bat inoa. Gogoratu, aurrizkietan aurkituko ditugula alkiloak eta kate nagusia atzizkian. Beraz, kate nagusia daukago hemen urdinez, ept iruen bat inoa. Ept honek esaten digu 7 karbono direla, iruen esaten digu lotura bikoitza eta bat inoa lotura hirukoitza. Kate nagusia irudikatzen dugu lehendabizi. Orduan, 7 karbono, nik beti ezkerretik kontatzen ditut, horrela idazterakoan, orduan, hemen daukagu lehendabiziko karbonoa, 2, 3 eta abar. Orduan, ept 7 karbono. Iruen, bat, 2, 3, lotura bikoitza. Fijatu zaitezte hemen leku hausten detela, gero beharrezkoa baldin bada hidrogenoak sartzeko. Bai? Eta egiten dut horrela orden honetan. Bale? Bat inoa. Orduan, hemen hirukoitza. Hau kate nagusia litzateke. Orain, alkiloak. 3 etil. Etil esan nahi du 2 karbono daudela, bai? Hau izango da CH2, CH3. 3 bat 2, 3, hemendik zintzilik, CH2, CH3. Hau badaki CH2, CH3 izango dela, zeren etilo da, orduan, hau da gure radikala. 3 etil, bost, bat, 2, 3, lau, bost, dimetil, hau da. CH3, CH3. Eta honekin, ja egitura egina daukat. Orain faltatzen zaidana hidrogenoak sartzea da. Beraz, karbono honek 3 lotura dauzkaia asetuta, hidrogeno bat falta zaio. Karbono hau, honekin lau. Honek lauak dauzka. Honek berriz 3 hidrogeno bat behar dut. Honek lauak. Honek 2, beraz CH2, eta azkena CH3. Beraz, hau litzateke gure konposatua. Eta hau da dana. Edo zein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzita erantzungo dizuet. Gero arte!